Parti o'r hyn? Ie, parti o'r hyn. Parti o'r hyn? Anaisag, anaisag. Anaisag, mae, mae. Hwrwyn, hwrwyn mi'n adnod yna. Mae. Hwrwyn, na... Hwrwyn o'r hyn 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 o'r Eta zuen egon zinen ba? Zu bogabokan egon zinen edo ez? Ni lehenengo bogaboa margina ordenan. Bogaboan! Itxo zanden, edo ez ez bogaboan. Da, itxo zanden, bai batalio izan da. Gero, otubri junio rago, septiembri junio, noviembri junginen bueltan, bueltan hori. Latinek baten, latinek baten, da gero lehkatiora, da orduan zizien gero batalio itxo zanden. Batalta! Berren, zintxeak gine kartotzu gizana, ono guztiago, peini barik. Peini gine, berren, berotamar kartotzu bako zintxe. Sartu bako eta erren, nahi beste. Dalako zioten, hor, zer gine durengon, ongin egin dune, amora eta parta, pasau ginen, hanen, zer gine, pasau zein durengon zierda, eta batalio bat edo torzen, Tranquil, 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 torri zen, gero da torri hile di, bera, entzik. Zein, bidizien, danak, zein, ondio, ne, urriño, ne, berano, metralabran da. Baina, egiotara, metralabran, bai hortako esan, bizte, etxe bat egin berengu, durengo ne, handen egin partetik, da, haren etxian, aurreko solu, erdizik karkabi duke, nagoze karkabi bat jokondu, metro bat ingero jokondua. Antxe barru plantatzen da, lehen kirkilean da, Plantazen da, alagatzen da, plantazaren da, rat, rat, zuzen da. Hala, bizte biztare tozen, da. Hagi, ari zen zintzen gorputzuta, da, hagi, gara. Zer kartutu reban harrikan, da, bizte biztan zola, iedan ez zolo, bideoan den torretu da, zerin da, errekalda haieltu zen, da, daleta, daleta, atan, zin. Ba, txokau zen, gertu, gana, gana, nunda, anikusi, abadi, merkin, gana, adio, praki.